lehenik eta behin eskerretik eskuinera aurrenkeran Mario Zubiaga, Julen Aretxola Leiva, Jule Goikoetxea, Jose Manuel Odriozola eta moderatzailea Andonia Izagirre. Hasiko gea galdera orokor batekin. Galdera orokor bat guztientzat berbera eta galderaren helburua da bakoitzak bere ikuspuntua mai gainean jar dezala. Zein da desiratzen dugun herria? Zein da gure iparra? Gure proposamenak nora heltzeko egiten ditugu? Apur bat eztabaidan hasi aurretik bakoitzak argitu dezala beraz mesedez zein den bere ikuspuntua. Hasiko da Jule Goikoetxea eta gero jarraituko du Julenek, Mariok eta Odriozolak amaituko du. Galdera horren bueltan, 8-10 minutu bakoitzak. Kaixo, zute zait. Mila esker gonbitean gatik, mila esker torrizaeten guztioi, Ueuri, Jakini, Lore Agirreri, eta bar, zuzenean gu nahi ze 8 minutu hauzkat. Nik hori da, erantzungo detena lehenengo partean da, pixkat zein den galdera zen gure herriaren zazte proposamen dauzkagun, eta euskerarena ezikutu printzipioz bigarren parterako utzi alizateko. Nik euskal estatua defendatzen dut, eta hori lortzeko estatugintza feminista eta federala proposatzen dut. Euskal demokrazia federala ere, deitu diezaiokegu, euskal estatuari batetik demokrazia federalak estatua, kontzeptua eta praxia baitarama, bere barne, eta bestetik feminismoak demokrazia dakarrelako ere bai kontzeptualki, bai praxi politikoan bere barne. Orduan nik zehatz mehatz lau galdera erantzungo ditut, azkar. Zergatik estatua, zergatik demokratikoa, zergatik feminista, zergatik federala. Zergatik demokratikoa. Hemen askotan esan dugu, demokraziaz ez gara sartuko hitz egitera, baina oroar demokratizazio edo demokrazia ororen, ni demokratizazio erailtzen dut, prozesu moduan demokrazia. Demokratizazio prozesu ororen ezaugarria askotan esan dugu eta beste batzuen artean da berdintasun sozioekonomikoa eta politikoa lortzea. Hor ikusi izan dugu azken hamarkadetan, herrialde desberdinetan, diferentzia sozioekonomikoa herrialde batean, demokrazia sistema batean, haundiagotzen den enean desdemokratizazioa ematen dela. Hau da, demokratizazioaren kontrakoa. Demokratizazioak berdintasun sozioekonomikoa ekarri behar du beraz, baina berdintasun mota hau, beti esaten dut, estatuaren ahalmen politikoaren bidez soilik egin daiteke, eta zergatik. Momentu honetan estatuak bakarrik inposatu dezakelako, beti esaten dut, berdintasun sozioekonomikoa eta politikoa. Eta ez badu inposatu nahi dezuen hitza jarri, baina berez inposatu da, egun gertatzen ari den moduan, hau da, berdintasuna, estatuak berdintasun sozioekonomikoa inposatu nahi ez duenean, diferentzia sozioekonomikoak ahonditzen dira. Eta diferentzia sozioekonomikoak ahonditzen direnean, beste bi ardatzak aldentzen dira, hau da, ze bi ardatz. Sozioekonomikoa izan atzateke, aberats pobreen ardatza. Beste ardatza da, etorkinak bertakoak ardatza, beste ardatza nagusiak gizonezkoen eta emakumezkoen diferentzia. Hiru ardatzoie dira netzako nagusienak, bai? Klase sozioekonomikoak edo klase enborroka, genero borroka eta gero bertako etorkinen diferentzia horren arteko zea. Orduan, ardatz bat sozioekonomikoa desberdintasun gehiago dagoenean, orduan beste bi ardatzoiek ere handitzen dira, hau da, desberdintasun gehiago dago bertako eta etorkinen artean eta desberdintasun gehiago dago emakumezkoen eta gizonezkoen artean desberdintasun sozioekonomikoa handitzen denean. Eta hain zuzen ere horregatik, eta ze gertatzen da, klaro, sozioekonomikoki aldetzen danean, diferentzia gehiago dagoenean, pobre eta esango benuke, ledo langileria eta ugazaben artean, orduan diferentzia gehiago dagoenez, gizonezkoen eta emakumezkoen artean, feminismoa demokraziaren eskutik dihoa. Ze geroz eta demokratizazioa handiagoa, hau da, geroz eta berdintasun handiagoa, hori da feminismoak aldarrikatzen duena, bai orduan eta berdintasun politiko eta sozioekonomiko handiagoa, danentzako, bai langileria ogazaba, bai etorkin bertako, bai gizonezko emakumezkoen taldeentzako esango genuke.
Bale, eta horregatik honek erantzuten du zergatik feminista, bo horregatik defendatzen dut Euskal Estatu demokratiko feminista. Hirugarrena ardatza izango litzateke, baina zergatik estatua? Ez? Ba, argudio berarekin jarraituz, berdintasun sozioekonomikoa eta politikoa, hala, ekonomikoaren inposaketa hau ez da bakarrik noski violentzia zuzeraren bidez egiten, demokraziek inposatzen dute hau violentzia simbolikoaren bidez, bai? Eta are gehiago, inposatzen da estatu erakundeek duten ahalmen politikoaren bidez eraikitzen duten hegemonia baliatuz. Badakit esaldi luzea zala, baina lasai. Esan adetena da, inposatu zatetena esan adetena da zergen bidez. Lortzen dala bidez berdintasun sozioekonomiko gehiago, derrigorrezko hezkuntzaren bidez, bai, hau da eskola publikoaren bidez, osasun eta justizia sistema publikoen bidez, familia heteropatriarkalaren bidez ere, bide batez, bai, hau da horren bidez egiten du estatuak nahi duenean noski berdintasun sozioekonomikoaren sustapena, bai, elementu eta erakunde guztien hauen bidez. Orduan, zergatik estatua? Ahalmen politiko gehien metatu duen erakunde multzoa delako estatua gaur egun. Ahalmen politikoa erakundetutako eta lurraldeko boterea da. Hori da ahalmen politikoa. Hau da, errealitate sozial eta politikoa sortzen eta egituratzen du ahalmen mota honek. Estatua da sistema demokratikoetan errealitatea birsortu diot. Ahalmen gorena duena zuekin, familia batekin, enpresa batekin edo mugimendu sozial edo sindikatu batekin konparatuta. Eta hori da gakoa. Estatu orok birsortzen duela lehen aipatu diferentziak, birsortu genero edo sexuen artekoa, bertako etorkinak, aberats pobre. Eta nola egiten du hau, esan dut, kapitalen edo boteren ekoizpen eta birbanaketaren bidez. Bai? Birbanaketa ez naiteke zerga sistema, ez naiteke hezkuntza publikoa eta abar. Orduan, horregatik mintzo gera edo mintzo naiz euskal estatu gintza, feminista, estatu gintza. Euskal feminismoa hegemonikoa bilakatzeko estatu egiturak hartu behar ditulako, bai euskal estatu, estatu gintza, bai euskalduna, bai feminista. Orduan, estatu bako, argudiatzen detena da, oso zaila dela, nire ikuspuntutik, ja ostu zaigun, bai historikoki, bai egunero, ostutzen zaigun autoritatea, prestigioa, errespetua, balioa, errekuperatzea, bai emakumezkoei dagokienez, bai euskaldunei dagokienez. Honek esan nahi du, hau da, estatu aparatuak hartu nahi izateak, esan nahi du kontraboterean sortu eta kontraboterean ibili diren edo hazi diren mugimendu eta hainbat talde, errigintzaren eta, osea, talde hoien aldetik errigintzaren eta kontraboterearen birkontzeptualizazio bat eskatzen duela, nire iritziz, euskalgintza barne, zenet, parametro hauetan euskal gintza ere askotan, kontraboteretik ere ibili delako, bai, azken urtetan ez, baina hor egon behar da berkontzeptualizazio oso bat, bai, kontraboterean egon direnen aldetik. Eta zergatik federala, hemen azkar ez gehiagi luzatuko, gure kultura politikoa federala dalako, federalismoak gainera estatuen egiturei dagokienez boterea lurraldeka banatzen dutela badakizute, konstituzionalki lurraldeka baratzen dute sistema federalek boterea, bai botere kulturala, bai ekonomikoa, bai soziala, botere mota guztiak. Honek egiten duena da botere metaketa ekidin, bai, izango litzateke estatu jakobinoaren kontrakoa, bai, botere metaketa ekiditen da eta lurralde bakoitzak dituen desberdintasunak, ez bakarrik linguistikoak, baizik eta politikoak, sozialak eta abar, era bereizitu batean lantzeko aukera ematen du federalismoak. Orduan, bukatze aldera, euskal estatu gintza federala eta feministaren helburu nagusia izango litzateke batetik estatu gintza eguneroko praktika bilakatzea, eta beraz, suposatuko luke lehen Mariok azaldu dituen estatu gintza, nazio gintza, erregintza kontzeptuaiek birpentsatzea, ze orain dik ere banatuak daude, berak ere diskurtsoan horrela azaldu du, ez da alde batetik estatu gintza, nazio gintza bestetik eta herri gintza bestetik. Nik uste etor berkontzeptualizazio guztiz berria euki behar degula, ze erabiltzen ari gara berriz ere estatu gintza kontzeptu klasikoei referentzia ginez. Eta estatua buruan daukagu ere estatu klasikoa, esan nahi, 1700, 1800, 1900, baina ez gaur egun dauzkagun estatuak edo inkluso gaur egun nola egiten dugun gaur egun gozanet egizarteek estatu gintza hori.
Zentzu honetan, nik horreset, askotan esan dut, artikuluetan eta guztiok ez gerala hobeto biziko Euskal Estatu Federal Demokratiko eta Feminista batean, adibidez gero ikutuko dugu, baina euskararik ezakitenak, euskara dakitenek baino zailtasuna handiagoak izango dituzte seguraski, baina bueno, sexistak edo aberatsak ere suposatzen da okerrago biziko direla, Euskal Estatu Feminista eta Demokratiko batean, eta zergatik ba, batzuen kapital simbolikoa besteon violentzia simbolikoa delako, eta orduan guztiok, ez gara hobeto biziko guztiok ez ditugulako helburu berdinak, eta askotan hau badirudi alde batera utzi nahi degula, ez? Eta nik hori batzuek boterea metatu nahi dute, guztiok ekoizten duguna aberastasuna privatizatu, beste batzuek berea ezten prestigioa ostu nahi dute, emakumeon jakintza deuseztatu, beste batzuek euskararen desagerpena nahi dute eremu publikotik, beste askok espainolez mintzatze hutsagatik prestigioa, autoritatea, kultura eta jakintza eurena dela aldarrikatzen jarraituko dute, eta abar, eta abar, eta abar, hori da gizarte eta herri plural bat, hori da herri anitz bat. Orduan, horrexegatik guztiok ez gara hobeto biziko, gaur egun guztiok ondo bizi ez garen moduan, Euskal Estatu Federal eta Feminista horretan, alegia, subalternoak egongo direla. Eta orain nator, minutu batean, por alusiones esaten dana, subalternitateari buruz. Ez dauka denborari, hemen, esplikatzeko, zer esan nahi deten subalternitatearekin. Baina, desde luego, ez dut esan nahi, gaur goizean, esan dan guzti hori. Hori desde luego. Gaur goizean, erlazionatua subalternitatea tristurarekin, konplexutasunarekin, biktimarekin inkluso, eta ontologiarekin. Guretzako, subalternitatea ez du zerikusirik biktima kontzeptuarekin, ez du zerikusirik konplexutasuna edo konplexuak sentitzearekin, are gutxiago ez du zerikusirik tristurarekin. Guretzako subalternitatea da borrokarako gida bat, eta da gainera grina ematen diguna, hain zuzen ere, emakume bezala eta euskaldun bezala borrokatzeko. Beraz, subalternitatea hasteko gainera ez da beti bat subalternoa dela. Ni zenbait eremutan subalternoa naiz, eta beste eremu batzuetan ez naiz subalternoa. Esan nahi dut, euskaldun bezala, erdaldun baten aurrean, Espainiako estatuan subalternoa naiz. Gustatu edo ez. Ze subalternak egiten dio referentzia indar botere erlazioei eta posizio egoki bati, ez gauza bati eta ez pertsona bati. Subalternitatea da posizio bat, kokagune bat, hori da ulertu behar dena, eta asko ontologizatzen da. Hau da, badirudi esatetenean ni subalterna naiz, ez naiz beti subalterna denbora guztian, batzutan naiz subalterna. Etorkin bat subalterna den moduan, ba, hemen baldin badago beste bertakoekiko, baina bere herrialdean ez da subalterna, eta abar. Edo gutako bakoitzak, segun eta zeren mutan, izango beha subalterno edo ez, ez? Eta orduan, netzako subalternoaren hitza da oso estrategikoa, eta ez dugu erabiltzen, esan nahi, gure, Zelen Josia Zurmendik ere aipatu du, gure, esango genuke, iturriak, ez dira Kant, baina ez dira sikira Gramsci ere. Osa, hegemonia eta subalternitatea Gramsci osondo, hogeigarren hamarkadan botatako ideia da, baina ordudanik asko pasa da. Tartean transfeminismoa, zakin norbaitek ezagutzen duen, zein urtez diot, referentziarik egin, eta subalternitatea dagoeneko orain dela ja, 30 urtetatik, hitz egiten denean politikan, hitz egiten da transfeminismotik. Eta transfeminismoak teorizatu duen moduan subalternitatea. Bai? Osa, ez gaude ez Gramskirekin, ez Kantekin, bai? Eta ez tristurarekin, eta ez da konplexutasunekin. Da, kontzeptu bat erabiltzen dela, identifikatzeko, adibidez, emakume ongan, identifikatzeko emakumezkoak direla figura bat, hau da, emakumea dela figura bat, eraikidana, gizonezkoaren figuraren kontra, eta horregatik eraikitze horrek egiten du violentzia simbolikoa eta emakumea izatea subalterno bat. Ez ni emakume bezala, beti naizela subalterno, bi gauza dira. Eta hori ondu lertu behar da. Bai, hau da, gauza bada eraikitako figurak subalterno izatea, emakumezkoa da moduan, edo euskalduna izan den moduan, dauzkagun egoera estrukturalen gatik. Eta hori da sana detena subalternitatea. Eta errepikatu eta bukatzen dut. Eta ez digu, ez biktimizaziorik, ez tristurarik, ez konplexutasunik eragiten. Bueno, atzaleon, bueno, Juli bezala eskerrik asko, Jakini, Uri, eta danoi, gonbidapenagatik, debaterako aukera dago, alkarri entzuteko eta alkarrekin gai batzuk ateratzeko aukera, ez da? Aprobetsa dezagun, euskera, nazio gintza, estatu gintza, hiru kontzeptu horien inguruan, zer daukagun edo,
bakoitzak sarrera labur bat edo egiteko. Euskara lehengo ez da. Euskara lehengo da geure burua autoizendatzeko daukagun modua. Ez dakite garai baten euskeraz dagiena izango zen, ez da? Euskeraz egiten zuena, urrengo baten izango zen euskeraz zekiena, urrengo baten hoiek ez ezik euskeraren alde dagoena. Eta gaur, ba, hiru hoietako edozein ere heldu ahal izango genioke terminoa zertzeko, ez da? Zeratik? Ba, hizkuntza bati elebakarra bukatzen zaizkionean, ba, dana diferent ikusten dalako. Ahora mismo, si hacemos todo en castellano, no va a haber ni un problema para seguir. Además, podríamos ir a un local más grande y traer más gente que no sabe euskera y compartir lo nuestro con ellos, etcétera, etcétera, ¿está? Bueno, autu bada, ¿está? Naturala, hemen egotea eta euskaldunak egotea gure artean hitz egiten, ¿está? Beraz ez dira munduan herri asko bere burua definitzeko hizkuntza jartzen dutenak erdigunean. Kontzeptu erabat inklusiboa, baina erdigunean kokatu nahi dudana, jarraitu nahi dudana kokatzen, ez da? Euskera hitz egiten dugunean, bentzet hiru planotaz hitz egin genezake, ez da? Hitz egin genezake hiztunez, hitz egin genezake hizkuntz komunitateaz, edo hiztun komunitateaz, edo hiztun elkargoaz, edo jarri jozu nahi duzuen moduan. Eta hitz egin genezake lurraldeez, hitz egin dezake funtzio sozialez, hitz egin genezake, beraz, hiru plano horiek, ezta? Hiztunez ari garenean, zertaz ari gara? Balen esan dudana, eta hori hemen eta edozin lekutan, ezta? Hizkuntza bati elebakarrak bukatzen zaizkionean, hizkuntza horren planteamentuak eta gauza guztiak erabat aldatu egiten dira. Eukitzia populazioaren zati bat ulertu alizateko euskeraz egin behar diozuna. Edo inorekin ja euskeraz egin gabe ere ulertu alizan ezkero, hor parametro guztiak aldatzen dira. Eta usteo gero debaterako horrek ere joko eman dezakela, ez da? Beraz, hiztunez ari garela, konzeptu bada ze kantitate hiztun daukagun, ze proporzio, eta beste bada ze kalitate hiztun daukagun. Ze kantitate eta ze kalitate. Esan nahi dut, gaur egun, elebakarra bukatu zaizkigu, eta elebitasun erlatiboari dagokionean, ba, eguneko hogeta bosta balin bagara euskaldunak, zeintzu dira, erderaz hobeto moldatzen direnak euskeraz baino. Euskeraz ondo dakite, baina erderaz hobeto moldatzen dira. Zeintzu dira, antzera moldatzen direnak hizkuntza bietan, eta zeintzu dira, euskeraz hobeto moldatzen direnak gaztelaniaz baino. Bueno, baurrengo baten, euskeraz moldatzen direnak gaztelaniaz baino beto bukatzen baldin badira, ero multzo hori geroz da txikiagoa baldin bada, kantitatean gehiago izan da ere ez gara hobeto ongo. Beraz, zer behar dugu, euskal elebidunak izaten, euskal eleaniztunak izaten jarraidezan jenteak herri honetan, ez da? Horrek eskatzen hau. Beraz, alde egotea, euskera jakitea eta euskaldun izan nahi izatea, hirurak baliagarri zaizkigu, biztan da. Euskaren kontra egon gabe, euskaren alde egotea populazioa, hiritargoa, hobe kontra egotea baino. Euskara jakitea, hobe ez jakitea baino, biztan da. Baina ez euskara alde egoteagatik, eta ez euskaraz jakiteagatik, gaur egun ja euskaldun izan nahi izate hori ziurtatuta dago, ez da? Ez dago ziurtatuta esan nahi dut. Horan horrek zertzen hau, aurrera begira ez nahi bainbestek eskatzen zenbatek dakigun euskeraz, kezkatzen nau, baizik eta dakigunotatik zeintzuk jarraitu nahi dugun, euskaldun izaten, enpeinatzen, Josek esango luken bezala, ez da? Beraz, oso-oso, hiztunen bueltan oso-oso prozesu inklusiboa da. Ez dago batzuk esaten duten moduan posizio gogorrak eta posizio bigunak kontinuun bada, eta ez daukagu alperri galtzeko ezer. Ez daukagu alperrik galtzeko ezer, berri hori diot, euskalduntasunetik. Beste ikuspuntu batzutati behar bada bai. Bigarrenera nator, hizkuntz komunitatea, nazio linguistikoarekin, nazio kulturalarekin parekatuko nukena. Neure zerean ala uler bedi. Niretzako nazioa ez da nire moduan, nik moduan pentsatzen dutenen multzoa.
ez dakit adibide bat jarriko egual garbi ikusiko duzu, ez da? Nietzako Markel Olano eta Xavier Olano biak dira nire nazinokoak. Eta mina handia egiten dit, bi pertsona hoien artean, ez da euskararen gaian ere adostasunak bilatzera, adostasunak zertzera hizkuntz komunitate berari eta beraren parteide izenda, hizkuntz komunitate horren zerbitzura agertu beharrean, euron artean, antagonian agertzea baita gai horretan ere, ba, irutu zait, ez digula bat ere mesederik egiten, ez da? Baina ez hori bakarrik, eh? Ezan irut, zakit, adibide batzu jarritza, ez da? Salvadorri txistu egiten ziotenean, egiten ziotenak euskalduna ziren, nire nazinokoak, eta Salvador berare bai. Eta ez dakit, ba, txistu egin ari garela, ba, ez dakit, ba, Gabriel Arestiri txistu egiten ziotenak, eta Gabriel Aresti, ba, biak nire herrikoa dira, ez da? Nazio linguistikoa euskaldunarentzat nahi dut, Espainiakoa edo Frantziakoa bezain anitza. Beraz, nire etxaiak eta nire lagunak badaude nire nazio linguistikoaren barruan. Uztot hau dala ideia klabe bat, gero debaterako zer bestela hegemoniak eta antagoniak eta subalternoak eta gainerakoak, ni ez nau molestatzen Adegiko jenteak eta Konfebaskiko jenteak euskaraz jakitea. Gustatuko litzaidake sindikatuekin euskara izatea erabiltzen duten hizkuntza. Bai, beraz nire nazioan hori guztiak ikusten ditut eta borrokaleku bat izan diteke nazio linguistikoa bera ere. Baina galdera da kontzeptu hori ikusi nahi dugu bere zabaltasunean, edo murriztu egingo dugu bakoitzak jarri nahi dituen lehentasunen arabera. Beste bat, eta goizean Xanek jarri duen laborantza ganbararekin, ez da? Hizkuntz komunitatearen nazio linguistikoen parametroetatik, ez da? Erderaz egiten den guztia ez da euskaraz egiten, eta erderaz egiten den guztia aldez aurretik dagoen diferentzia handitzeko da. Beraz, laborantza ganbarak ze berritasun, ze balio lantzen dituen, eta uste dut beste batzuk adina eskertzeko gai izan gaitezkela, bai Xan eta Xanekin bat eginda bai neuk ere, ez da? Baina errigintza horretan euskalgintzaren parametroa eskutatzen baldin bada, gordetzen baldin bada, osotasunera iristeko bigarren mailakotzat hartzen baldin bada, galdetzen dion nore buruari. Errigintza euskaltzale horri mesede edo kalte egiten dio, ez da? Bai, beste bat honekin bizkor-bizkor jongo gara, nazio linguistikoak dira estatu politikoak sortu aurretikoak, eta estatu beraz prepolitikoak, eta estatuak desegiten direnean ara nundik nazio linguistikoak geratzen dira. Soviet Batasunaren desegite prozesua ikusi, sortu zenean zer joan zen Soviet Batasunaren baitara, eta Soviet Batasuna desagertu denean nundi desagertu den, ez da? Edo Txekia eta Eslovakia, ez da, ez dira Txekiara eskerrekoa joan eta Eslovakiara eskubikoak, baizik eta Txekiakoak nazio linguistiko horretan danetik dago eta Eslovakian ere bai, ez da? Jugoslaviari begiratu ezkero azkenen urteetako beste bati be bai. Bai, Egiptoren kasua eta Israelen kasua eta aipatuko dituzte besten batzuk. Salbuespenak salbuespen dira, eta norma da, ez da? Beraz, euskaldunak, Espainia izan aurretik, eta ez dakiz ere izan aurretik hemen ginen, eta behar bada, Espainia desegiten denean ere, galdera izango da, aber hemen izango garen, eta izatekotan, gehu garelako edo beste nunbaiten urtuta izango garen, ez da? Beraz, lurraldearen planoa, zezorante denpora joango da, hizkuntz komunitatea nazio politikoarekin, nazio linguistikoarekin zertzen bali manuen, lurraldearena, funtzio sozialena, hizkuntzaren bitartez bideratzen ditugunak, ba, botere politikoarekin eta estatu gintzarekin nahi izan ezkero, ba, gaurko zerarekin ba, zertuko nuke, ez da, parekatu daiteke edo. Hemen ideia bat, erabaki, eta eraiki. Bi horiek biztan da, osagarriak izan aldira, ez da?
Baina ni beti erabaki ari denarekin ze erabaki. Edo eraiki noizbait erabakitzeko. Ze erabaki behar dugu gaur egun? Edo zer dukagu eraikitzeko gaur egun? Osagarria dira, bai, osagarria dira, biztan da. Nazio kulturala hitz egitea, nazio politikoa hitz egin gabe, niretzako ez dauka zentzurik. Baina erabakitzeak, eraikitzearekin, espaldin baduka zerikusirik, hizkuntz komunitatearen terminotan, niretzako moza mar geratzen da, ezta? Beraz, bukatzeko beste proklama bat edo beste, ezta? Nik osagarritasunean ikusten ditut, aipatu ditudan elementu horiek, guztiak. Euskerak ez dauka eskubiderik, hiztunak dauzkate eskubideak edo hizkuntz komunitatea dauzkate eskubideak. Batemat holan azten denean peligro. Azten denean disoziatzen euskera bere hiztunen gandik, bere komunitateen gandik, kuidau. Niretzako hizkuntzak berak dauzka eskubideak. Eta hizkuntzak berak eskubidea dauzkagulako gara gu erantzukizundunak. Eta eskubide dunak. Bai, beraz, ari gara hizkuntzaren estatuzaz, korpusaren inguruan beste hainbeste hitz egin genezake, eta baina estatuzaren inguruan euskarak ez dauka eskubiderik, hiztuna gara euskubidea dauzkagunak, kontuz, badakit horri fundamentalismoa deitzen diotela. Baina hizkuntza ekologia hitz egiten dugunean, zer ari gara? Balea hitz egiten dugunean, zer ari gara? Baleak gorde beharko ditugu, ba? Hizkuntzak dira gorde beharrekoak? Edo zer da gorde beharrekoa? Pertsona batzuen eskubideak? Proporzionalki daukaten zeraren arabera? Edo hizkuntzak dira subjektu politikoak? Niretzako oso garbi daukat, hizkuntza dala niretzako beste termino batzutara ekarritza subjektu politikoa. Eta subjektu politikoa nahi bali duzu ere bai. Bai, beraz, importazio dana da, herri moduan, nazio moduan, jarraitzen dugun edo ez dugun jarraitzen. Botere politikoari garrantziak entzen ari zara. Ez, inundik inora, ez da? Igual, ez nauka baina, aterako dut eipu bat, kasu horretan, bai, Joseba Sarrien Endiaren, ez da? Hor, kurtsora eta aurten ekarri digu testu bat, gure politikaren bilakaeraz impresio eta iritzi batzuk. Eta, hau irakorren nahi zuek, labur, baina, bueno, aera bat egiten dudalako eta gero debaterako ere lagungarri izan altzei dalako. Gu, hiztun komunitate txiki minorizatu bat gara. Txiki ez dakit, ikusita ero... Kika Munarri zen kalkuluak eginda, hain txikia ere zomen gara, ez da, munduko panoraman. Horrek esan nahi du munduko panorama ze txarto dagoen, Bai, beraz, 8-9 gaude, baina 8-9 oso ondo gaudelako, Baizik eta gainerakoak zelan dauden ikusita, ez da. Polita izan daiteke Euskal Herria izenaren etimologiaz espekulatzea. Euskal Herria euskara daunen herria dela eta abar, baina hori autokonplazentzia eta demagogia bihur daiteke praktikan. Hiztun komunitate horrek bere burua aintzat hartu eta autoantolatu behar du. Euskaradunen komunitatea balizko estatu propioaren zain egotea ergelkeria litzateke. Ezin da alderdi politikoen euskararen aldeko edo kontrako eginen edo ezeginei begira. Bere burua subjektu bezala antolatu behar du, ezin ikusi ideologiko eta oztopo politikoen gainetik. Batez ere, euskeraz eguneroko bizimodua egitea posible izan dadin. Eta alderdien arteko norgehiagoken menean egon gabe, euskeraz zabaldu dadin beste planoetara. Euskeraren erabilera komunitate horren ardura da batez ere. Ez abertzaleena, ez autoritate politikoena. Nazio estatua baino lehenago, nazioa behar dugu. Proiektu ondo imaginatu eta erakargarri bat gizarte osoarentzat. Beraz, nire ongizatea
nazio gintzan ahalegintzea da. Ongizatea baldin bada estatu bati eskatu behar dioguna, nire ongizatea eta beste askoren usteot euskerati pasatzen dela. Euskeraz espaldin bada gure ongizatea ez da posible izango. Niretzat euskera abanguardia eta retaguardia. Biak dira. Niretzako pertsona izateko oso modu duin eta originala da, Txepetx parafraseatuta, 21. mendean eta 22. mendean euskaldun izaten ahalegintzea. Azkenengo biak, ez da oso gutxi hitz egiten da, goizan, zeo zer aipatu da, ez da? Pentsa zazu, euskara noizti dagoen hiltzen, eta horindik ere mengo dugu, ez da? Orduan, ez dakit egia baldin bada, desazkunda etorriko dela urrengoa markadetan, bagu oso preparatuta gaude horretarako ere. Bai? Tontokeri bada, edo desazkunda baldin bada beste mende bat, beste bi mende irauna alizateko jarretu beharreko bidea, bai energian eta bai gainerakoetan hizkuntzen bueltan oso posizionamendu egokian gaude. Eta bukatzeko hor uste dagoelako gogo, zera, ezta? Zek batzen gaitu eta zek banatzen gaitu. Tor Mario eta Jule eta Jose Manuelekin hortxe uste dut egon daitekela bat. Zerk batzen gaitu, zerk banatzen gaitu. Aeretik hasi ginenean, eta ja pasatu dira urte batzuk, ez da, 84tik. Maxima hori guk oso garbi eduki dugu. Nazio linguistikoa batzen gaituena importanteagoa da banatzen gaituena baino. Eta banatzen gaituzte gauza mordo bat, eh? Nazio linguistiko horretan ere, baina batzen gaituen horri behar besteko importantziarik ematen ez baldin badiogu, ba nik uste dut urtu egingo garela edo gure proportzio txoaren araberakoa izango garela, ez da? Zertuko gara gero debate horretan, ez da? Tuteran zaiti daukagun eskubidea euskarazko irakaskuntza publikoa izan dadin eskatzeko eta atarratzen ere bai eta zegatik Alfaron eta Rincón del Sotón ez, ez da? Edo ez dakit plano politikoan ari naiz, eh? Nola, zein da gure imaginarioan gure nazio linguistikoaren mugak. Manik hortxe ikusten ditut, ez da? Ez dakit hori aldian-aldian bota zinio zerabaki behar dugun. Gibraltar espainola da, Gibraltar inglesa da. Ceuta eta Melilla espainola dira, Ceuta eta Melilla marrokokoa dira. Bueno, ba, eurok alta dezatela diskursoa. Eta aldatzen dutenean, geuk ere aldatuko dugu. Bitartean, eutx diezaiogun horri ere, baina ni neuk sujetu politiko tzat betidanik euki dugun hori daukat. Nazio kulturala, nazio linguistikoa, hizkuntz komunitateak egin dezakena. Estatuarekin edo estadurik gabe. Zegero sartuko gara hor, estaduak abantaila asko eduki ditzake, eta arrisku batzuk ere bai. Zein da arriskua eta honekin bukatuko dut, gure aldekoak gobernura iritsi direnez, gu arduratu gabe ere, beste batzuk arduratuko dira, gure kontuez. Eta hortik, dagoena dagoela gobernuan, dagoena dagoela gobernuan, lau urtean behin aldatuko dira, eta hurrengo 50 urteetan ere hala izango da, berse hegemonia modu lortzen den herri honetan, aukera politiko batek jarraitu dezan hurrengo 5 hamarkadetan, ez dakiz ze proiektu egiten, ez du sinisten hortan. Beraz, estadurik edo estadurik gabe, botere politikoa behar dugu, baina sujetu politikoa geu gara euskaldunak. Hortxe utziko nuke. Eskerrik asko, Andoni, aurkezpenagatik.
Ordena pixka taldatu indaz, bueno, lehenengo esatu gintzaren azan, lehenengoa eri helduko diot, zuk lehenengoari lehentasunen arabera heldu diozu, eta oso koherentea da zentzu horretan, lehentasuna eman diozu euskararen komunitateari, eta komunitate linguistikoari, eta hortaz, ordenua ere, neurri batean horren arabera aldatu da, baina nik jarraituko dut printzipioz, estatuaren edo estatuaren beharraz, estatuaren garrantziaz, horretaz pixka bat zertzelada batzuk ematen. Alusioengatik ere, Jule, ez gara sartuko ez da bai dea sakoneaz, ados nago esan dituzun gauza gehienekin, posizio erlatiboa direla, subalternidadearen posizioak, eta nik planteatzen nuena goizean zan ze punturaino edatu daiteken eredu bolibarriar edo arrisku bolibarriar horretan gizarte konplexuetan simplifikatzea posizio subalterno hoiek guztiak eta esatea, bueno, posible da posizio subalterno guztien arteko artikulazio bat. Subalterno guztiak bildu gaitezen eta egin zagun gizarte aldaketa edo aldaketa politikoa. Nik uste hori neurri batean tentazio hori egoten da batzutan, eta horren kontrako adierazpena zen. Horren adibidea da ze punturaino, eta hori galdera bezala planteatzen dut, ze punturaino Gipuzkoa batean abertzale izatea subordinatua edo subalternoa den, edo euskaldun izatea Gipuzkoan subordinatu edo subalternoa den izatea. Ezta? Eta jakinda hori horrela ez dela, ze punturaino politika egiten dugunean eta agintean daudenean batzuk, jokatzen dute klitxe politiko latinamerikarrekin, pentsatuz boterean daudela oposizioa egiten edo alderantziz, jakin gabe benetan zein dan beraien posizionamendu politikoa herrialde batean. Hori horregatik lotzenun Gaskok esaten zuen bizkat boutade horrekin, ezta? Hemen euskara irakasle asko daolako hoiek agintzen dute Gipuzkoan, horrekin lotuta. Bestela ados nago bizkat bat transfeminismotik egiten den refleksio hortan subalternitateari buruz. Eta lotzen dut alusioz zeharka baldin bada ere Julenek aipatutako gai batekin, ze hori da neurri batean guri dagokigun gai bat. Eta da azken finean estatugintzaz ari garenean estatugintza prozesu bezala, eta esan dut hegemonia ez dudala aipatuko, edo gutxitan aipatuko dudala, baina bai artikulazioak, artikulazio hoietan, hoiek ezinbestekoak dira estatugintzan eta herrigintzan aurrera jotzeko. Eta artikulazio hoietan, derrigorrez, artikulatu da dira diskurso demanda desberdinak. Eta hori goizean, aipatu dut azkar-azkar, baina hori ez da prozesu baketsua, prozesu liskartsua da. Horrek zer esan nahi du, zuk lehentasun ematen diozula euskal gintzari. Baina beste batek eman diezaioke garapen ereduari, beste batek feminismoari, beste batek sozialismoari. Eta lehentasunen arteko lehia hori barne-barnekoa dugu. Ez da kanpotik inposatutako borroka bat. Hori da gure arteko borroka bat. Zuk modu zilegi batez, lehentasun ematen diozun, noski Euskal Herri euskaldun bati, baina beste batek Euskal Herri sozialista bati, eta esango du, adegikoekin nik zer, euskara zaituko naiz bai, baina horraino, punto. Edo beste baten batek, nahi behar imadu genero berdintasuna jarri lehentasun bezala, ba, arazoak izango dituko kudeatzeko bestelako, artikulatu behar diren bestelako demandak, bestelako diskursoak. Eta hori ez da inoiz borroka baketsua. Gogoan dut, hain dela gutxi, Julek berak Ramon Zailokin Twitterren izan dako ez da bai da politia horren ari da, ez da? Ramonek esaten zuen, bueno, Ramon ezkertia, Ramon Zailorrez ezkertia klasikoa, esaten zuen, bueno, feminismoa ezin da inoiz izan, adiraz lehutsa, euskal estatu gintzarena. Adiraz lehutsa, eje artikulador. Eje artikulador. Eta Julek erantzuten zion, edo bai, ez dakigu, eta hori izango da, borroka diskusioaren arabera garatuko dena. Neurri batean, Euskal Herrian azken urteotan, hamarkadotan, ardatza izan da euskal gintza. Euskal gintzatik helduta egin dugu herri gintza eta estatu gintza. Hori ezin daukatu. Horrela izan da. Eta horrela izan da, modu arrakastatxu batean izango nuke. Eta horre ere sartu nahiko nuke pixka bat bi kontzeptuen arteko aldea. Agonismoa edo agonista eta agonistikoa. Edo agoniko eta agonistikoa. Ze goizean, eta oro har, irutzen zait, beti transmititzen dugula irudi agoniko bat.
agonia del cristianismo. 19. mendean amaiera, galbidea, ze gaizki gauden, desastre total, hauek ez da galtzea goaz, gaizki. Eta agonistiko, edo planteamendu agonistikoak eramaten gaitu beste perspektiba batera. Hain zuzen ere, Julek aipatzen zuen, borrokara, grinara, aldaketaren asmoa, gogoa, borondatea, inongo pesimismorik gabe, eta gainera, onartuz, zer egin da ondo, eta nun gauden gaur, eta nun ginean duela 40 urte. Eta horrekin lotuko nuke pixka bat, ja, estatu gintzari buruzko refleksioa. Ez ditut errepikatuko estatu izateak dauzkan abantailak. Nik uste Julek aipatu ditula. Gaur egun estatu izateak, estatu formula juridiko nazioarteko, nazioarte mailan onartutako formulako juridiko instituzional bezala horre dauzkan abantailak. Arlo guztietan. Baina hori une bada. Horregatik remedikatu nahi numerez estatu gintza prozesua. Eta estatu gintza prozesuan egon gara gutxienik azkeneko 40 urtetan. Esango nuke, lehenengo autonomia erkidegoa eta foru erkidegoa hegoaldean behintzat sortzen denetik estatu gintzan ari gara. Euskal estatu gintzan ari gara. Eta euskal herri gintzan, eta euskal nazio gintzan. Ez nahi dugun abiaduran, pauso bat aurrera beste bat atzera, baina prozesu hori hasita dago eta hor gaude. Prozesu hori azkartu daiteke, bihar izan gintezke estatu gutxiago, nazio gutxiago, edo herri gutxiago, edo gehiago. Azken finean horiek dira demokratizazio prozesuak berak dauzkan aldaerak. Gaur, izan gintezke demokratikoago gaur baino edo alderantziz. Eta hori berriz ere diot, zer hemenpe? Borroka, protesta, mobilizazioa eta erakundeen instituzionalizazioaren menpe. Une mobilizatzaileak eta une instituzionalizatzaileak elkarrizketan etengabean. Estatu gintza prozesu hori, ez da bakarri gurea, Espainia, Frantzia, estatu guztiak, estatu formal izan da ere, estatu gintza prozesuan daude. Edo desestatu gintza prozesuan daude. Eta hori zeren arabera, bazken finean, beste kontzeptu bat sartuko dut, buru jabetza mailaren arabera. Nik estatu gintza eta herri gintza batzen ditudanean, ze zentzutan batzen ditut. Ba, nik, noski, etapa bezala, maila bezala, nire helburua da Euskal Estatu independientea bere banderarekin nazio batuen erakundean. Eta Europan gainera bozka edo bozka mateko eskubidearekin, beste botu, eragiteko kapazitatea, bueno, beste estatu normal batek izan dezakena. Baina horrek ez du amaituko, ez Euskal Estatu gintza ibilbidea, ez Euskal Nazio gintza ibilbidea, eta ez Euskal Herri gintza ibilbidea. Jakin da, momentu batetik aurrera, horiek telakatzeko aukerak, askoz ere gehiago eta ziurragoak izango direla. Telakatze hori erreztu egiten da noski estatu formala daukazunean. Baina ez da lana horrekin amaitzen. Espainiak hori oso daki. Nation branding, marka nazional, etengabek eskatuta nazio gintzan Espainia. Benga eta benga ber nola lortu nazio gintzan aurrera egitea eta errege aldatu eta futbola eta bestea. Etengabeko borroka da hori, ez da inoiz amaitzen. Ez da inoiz amaitzen. Beste kontu bada esan bezala, hor baduzkazula tresna batzuk hori errezten dutenak, naz, estatu formala izatea. Baina berriro itzuliko nintzateke buru jabetza kontzeptuare. Nire burua hortaz biharko da Euskal Herritar gisa atzo baino buru jabeago izatea. Nire burua da biharko nire Euskal Erakundeek erabaki buru jabeak hartzeko gaitasun handiagoa izatea. Hori da nire burua biharko. Eta biharko dio, zen nire ikuspegitik, bihar jarri beharko genituzke helburuak. Ez Euskal Estatua daukagunean, Euskal Estatua lortzeko zer beharko genukeen, zer utzi behar dugun bidean, ez, bihar. Bihar, buru jabetza prozesu bezala, ze punturaino herritar bezala buru jabeago naizen, ze punturaino agintegitura, Euskal agintegitura buru jabeagoak diren, eta ze punturaino buru jabeagoak diren egitura horiek, beraien artean harremanak estuagoak dituzten. Adibidez, ia bihar, foru erkidegoa eta autonomia erkidegoan arteko harremanak hobeak diren gaur baino. Edo etzi, oainik hobeak. Edo, balizko elkargo batean, sortzen balin bada, ze punturaino elkargo horrek buru jabetza pixkat gehiago emango dio iparraldeko jendiari, herritarrari gaur baino. Eta ze punturaino horrek erreztuko duen hegoaldeko erakundeekin harremana. Bihar jartzen ditunik helburuak. Ez Euskal Estatua izango dugunean, eta Euskal Estatu hori izateko, orain, kakotxen artean, sakrifikatu behar ditugun gauzekin. Horregatik nik uste, perspektiba izango litzakela, gehiago prozesuaren.
Eta esan bezala, prozesu hori ez da amaitzen estatu formala daukazunean. Eta burujabetza eta estatu gintza borrokan daude Katalunia, Euskal Herria, Grezia, baina baita ere estatu batuak. Ze burujabetza kontzeptualizazio desberdina daude. Zugu daukazu barne burujabetza bat, neurri batean herritar eta erakundeen artean herritarrek erakundeak hautatzen dituztenean sortzen dan demos instituzionalizatu horrek ja badauka barne burujabetza bat. Gero daukazu burujabetza nazioartekoa, juridikoa formala, bandera ematen dizuena nazio batuetan. Gero daukazu burujabetza uesfaliarra, eta hori ere oso importantea da, zuk gaitasuna eukitzea kanpotik datozen eragileak ukatzeko, haien eragina ukatzeko. Zuk daukazun gaitasuna adibidez, ukatzeko Murtziako herritar batek zure unibertsitate ereduan daukan eragina. Ze gure unibertsitate ereduaren oinarrietan berdin-berdin erabakitzen du Murtziako herritar batek edo Ataungo herritar batek. Eta uesfaliarrak ematen dizu aukera esateko, ez ez zuetzea sartuko erabaki honetan. Eta gero, estatu batuak eta Txinak ere badituzte soberania arazoak, burujabetza arazoak. Ezin dituzte kontrolatu maila globalean dauden fluxuak, personenak, informazioarenak, fluxu finantziarioak, eta horiek ere estatu gintzan ari dira zentzu horretan. Buru jabetza eskuratu nahian, inoiz erabat borobiltzen ez dezun jabetza prozesu bat. Konfliktiboa dana eta prozesua da. Honekin batera, aurrera egiteko prozesu horretan, oso ondo dago gure artean adosasun minimoetara iristea, ez gea sartuko maltza garaino edo noraino, ze horren inguruan badago eztabaida potolo bat, elakoek eta defendatzen dute metafora horiek alde batera ustea, ez daukaterako inongo zentzurik. Ez da nahikoa, hemen gaudenok sinistea, pentsatzea, estatu gintza, euskal estatu gintza importantea dela, euskal gintza importantea dela. Hemen gauden guztiok gutxi asko aldaketa nahi dugu. Eta aldaketa nahi dugu, esango nuke, 5, 6, 7, 8 arlotan. Arlo sozialean, genero berdintasunaren ikuspegitik, arlo ekologikoan, guardia zibilea ateratzea nahi dugu hemendik. Bakoitzak igual lehentasuna emango dio bati edo besteari, segun, igual inpozitza jo hau edo bestea. Baina, bueno, arazo larririk ez balima dago eta kontrasen larririk ez balima dago, esaten badin gaute. Bihar nahi duzu aldaketa hori erabatekoa izatea arlo guztietan batera, ja, bihar, guain, dena osinatuko genuke, ziurrenik. Kontrasanak aztuta, horrek ere baditu bere kontrasanak. Problema da, ez dala nahikoa. Herrigintza prozesu hortan, lehen goiztian esan dugun bezala, ez da derrepentian goitik etorriko zaigun revelazio divino bat. Hori irabazi egin behar duzu, eta irabazi egin behar duzu oso modu zikinean, nahi baldin badazu edo pragmatikoan, hauteskundetan. Eta hauteskundetan irabazteko borroka diskursiboa egin behar duzu konbentzituta ez dagoen jendearekin. Konbentzitu egin behar duzu jendea. Ez dakit ozpinakin, azukreakin, ez dakit aurrean ditugunak euliak dian, eultxoak dian, edo ze animaliak. Karri behar dituzu, neurri batean, gehiengoak osatzeko. Eta hori ikusi dugu, hemen Nafarroan, nola osatu behar diren gehiengoak, azkenean zertarako, ba, euskal estatu gintza egiteko. Ez dakit honen emaitza zen izango dan lagurte barru, igual sortzen da egitura partekatu bat autonomia erkidego eta Nafarroaren artean, eta horrek esatu gintzan, izugarrizko horrela pausua suposatu dezake. Baina hori nola lortu da? Ba, lortu da, bueno, gehiengo demokratikoa sortu dira lortu direlako, foru erkidegoan, eta autonomia erkidegoan. Eta hor kokatzen da bereziki nire kezka. Eta da, borroka diskursiboaren inguruan dauden dauzkagun arazoak. Eta arazoak oso praktikoa gainera, esaten ez du, bueno, erabakitzeko eskubidea, gure esku dago, erabaki behar dugu. Nola transmititu erabaki beharra? Nola transmititu aldaketaren beharra? Hor, askotara aipatzen du, baina berriz ere ekarriko du, ze oso erabilgarria da helburu honetarako. Hitchmanen lan bat, retorikas lehen transigentzia edo intransigentziaren erretorikak. Hitchmanek esaten du aldaketa eta erreakzioa edo intransigentzia beti mugitzen dela diskursoak, beti mugitzen dela oso argudio simpleetan, hiru eta hiru jartzen ditu berak. Intransigentziaren edo reakzioaren edo aldaketaren kontrako diskursoak normalean oinarritzen dira hiru kategorietan, kontrako eragina, utxalkeria eta arriskua. Kontrako eragina da,
aldatu nahi duzu, ba justo kontrako ondorioa lortuko duzu. Utsalkeria, aldaketak ez dauka inongo eraginik, inongo baliorik. Ez dauka eraginkortasunik zertarako. Arriskua, arriskuan jarriko dituzu orain arte dauzkazunak, orain arte lortutakoak. Eta batez ere gure ikuspegitik, aldaketa nahi dugunok, landu behar dugun argumentazioak hoien kontrakoak dira. Premia, ekidin ezintasuna eta finkatzea. Labur-labur, estatu gintzari dagokionean. Premia, premia, urgentzia, larritasuna. Nik, igual, oso optimista naiz, edo beti ikusi ditu gauzak behar baino, edo direna baino, ez dakit, gozoago. Baina, zaila egiten zait, premia horiek, premia hori, estatu gintzari dagokionean, zaila egiten zait, ez nere buruari, nolabait kontatzeko, edo nere burua konbentzitzeko. Dinamika hauetatik kanpo dagoen jendeari esateko, jendea konbentziteko, jendea erakartzeko. Zergatik, ze premia daukagu Euskal Estatuan aurrera jotzeko? Ze premia daukagu Euskal aginte sendoagoa eukitzeko? Zein da urgentzia, zein da larritasuna? Hor, aipatzen dira, globalizazioan burujabetzaren beharra, eredu sozial garatuago eta autozentratuaren beharra, anistasun kulturala kudeatzeko komenigarritasuna, baina zaila egiten zait, ez dakit, sestaora joan, eta, a ber, sestaoko jendea, abertzalea ez dana beste kultura politikoti datorrena, eta, bueno, modu batean edo bestean erakarri, edo, bueno, ez urrundu, edo behar dezuna, zer kontatu premiari buruz. Gero sartuko gara, igual, premia euskarari dagokion premia, zehor badaude, bueno, igual, aurreatuko ditut, hizkuntza kurrikularra bakarrik bilakatzearena, kurrikulumaren elementu bat, Idoia Mendia euskalduna da? Ez euskalduna euskeraz dakilako. Coca-Colari ez diolako behartu, ez duolako behartu ne Coca-Cola euskeraz egin ditzan iragarpenak, ez da anunzioak. Horren, identifikazio prozesu bezala, konstruzio politiko bezala, bai, euskaldu euskaraz badaki, oain, euskalduna da. Hizkuntza kurrikularra, iripidgina, epatu dana, kalidadea. Kapitaletan, hiriburuetan sortzen ari den euskera, bueno, badakigu, ez Bilbon bakarrik, lehen Bilbon zan, baina, bueno, Donostian gero eta gehiago, ikusten dugu, nola, gazteek bereziki, adirazpenak euskera zazi, eta gaztelera zamaitzen dituzten, ia modu automatikoan. Hiri pidgin, hoiek, bueno, segurunik, hiri, euskal hiri bilakatzen ari garen omen honetan, ba, agian, areagotuko dira. Periferiaren galera, ze punturaino guneetan bai, periferietan ez. Erronka teknologikoak suposatzen duena, hemen literatura erabili da hizkuntz komunitate bat gotortzeko, sendotzeko. Literatura 140 karakter baino gehiagotaz ari naiz. Literatura nok irakurtzen du gaur egun komunitate linguistiko bat egiteko. Hemen, mesedez, esan dezala, bueno, ez galdetuko, ze pixkat provokatzaile. Jose Azurmendiren lanak, azkeneko hiru lauzpau lanak, nok irakurri ditun oso osorik. Eta hemen ez balina dira oso osorik irakurtzen, hemen dikampo, esango nuke, ja, biztan daitekela, en fin, mirakulu bat. Literatura nazionala, deitzen zana, eraikuntza, komunitate, hizkuntz komunitate hori eraikitzeko erabilita, horrek ez dauka, ja, inongo eraginkortasunik. Hortaz, hor badago, gero disneifikazioa, eta bueno, igual sartuko gara hortan. Hortaz, premia transmititzeare zaila egiten zait. Ekidin ezintasuna, bueno, hori igual errezagoa. Ekidin ezintasunak zer erakusten du? Bueno, historiaren korrontean gaudela, historiak eramaten gaitula. Gu ez gaudela historiaren kontra. Naiz eta beste aldetik etortzen dien diskursoa beti, ez, zuek nazionalista, miraganekoak, ez dakiz zer, prehistorikoak. Bai. Ez, gu gaude historiaren abanguardian. Munduan, Eskozia, Katalunia, modernoena gugea. Eta gero finkatzea. Eta hori ere, neurri batean, iruditzetet, importanteena. Eta hor pena da, hemen juristarik ez eukitzea. Juristak, zelai Nikolas, ez da denun adibidez. Juristak eskuduntzekin kezkatuta daudenak. Osa, finkatu autogobernua, ez que autogobernua, ez balima dago finkatzen estatu batekin,
ustutzen ari dira juridikoki handik eta mendik eta mendik. Eta behar dugu, aber esan, ez, auzitegi konstituzionalak ez dauka zer esanila gurean, se acabó. Ni doktrina, ni doktrino. Nik argudio hori ulertzen dut, oso argudio profesionala da. Zaten, a ber, nea inez hemen legeak egiten, eta kanpoti datoz 12 impresentable, esatea lege hori ezin dudala egin. Nik argudio hori oso ondo ulertzen dut estatu izateko. Besteekin lana egin behar da. Lana oso praktikoa gainera, ze gure artean konbentzimendua lortzea igual ezain zaila. Hemendik kanpo, zailagoa igual. Arratsaldeon, lerro batzuek irakurriko dizkizuet, eta barkatu irakurtzeagatik. Munduan besteak beste bi sistema hegemoniko daude indarrean. Bat, munduan besteak beste bi sistema hegemoniko daude gure bizitza goitik bera baldintzatzen dutenak. Batetik, sistema sozioekonomikoa, eta bestetik, sistema estatal nazionala. Bi, beraz, mundua nazioa daukaten estatuz eratua dago, eta sistema estatal horien arteko harreman gaiztotuak izan ohi dira, askotan herrialdeen arteko gatazka iturri nagusi bat. Hiru. Estatu nazionalaren identitateak berezko eta jatorrizko ezaugarri eta bereizgarri batzu ditu, hizkuntza adibidez, baina ez beti. Eta estatuen artean gatazkak bizten direnean, hizkuntzagatik jendea hiltzen da. Hizkuntzagatik jendea hiltzen du. Hori ari da gertatzen Ukrainako eskualde batzuetan, garai batean errusifikazioa gertatu zen eskualdetan. Lau, munduko herritarak, besteak beste, estatu nazionalaren arabera kokatuak daude bakoitza bere herrialdean. Eta euskaldunen gauza bera gertatzen zaigu. Gizaki izateko modu jakin batean kokatzen gaituzte nazio identitate politiko eta kultural publikoek. Baina euskaldunok, zoritxarrez, ez gara euskal gizarte nazionala kontrolatzen duen estatuaren jabe. Eta ezin gara bizi eskubidez sortzaigun euskalduntasun politikoan. Bost, euskal estatu buru jabea nahi baldin badugu, munduan euskaldun gisa kokaturik bizitzeko nahi dugu. Espainiarrak eta frantsesak bizi diren baldintza nazional, linguistiko eta kulturaletan bizitzeko hain zuzen. Independentziaren auzian bi aukera dauzkagu. Bat, bi aukera horiek hauek dira nire ustez. Euskalduntasuna galdu duen herri baskoaren gidaritzapean euskal estatu bat eraikitzea baskoentzat edo euskotarrentzat, edo gaur egun daukagun nazio espainoldu eta frantzestu hau formulazio politiko euskaldun baten logikapean eraikitzea. Bi, euskaldunon eta baskoen arteko indar harremanak gaur egun erabat euskotarren aldekoak dira. Bueno, euskotar eta basko ez dira sinonimoak, baina hemen antzekotzat erabiltzen ditut. Berriro hasiko naiz. Bi, euskaldunon eta baskoen arteko indar harremanak gaur egun erabat euskotarren aldekoak dira. Eta baldintza nazional horietan euskal estatuaren eraikuntza baskoen esku uztea euskaldunentzat estatu arroz bat sortzea litzateke. Hiru, gaur egun independentziaren aldeko helburu politikoaren zentzu nazionala ez da euskalduna gehien bat. Abertzale gehien enprasi linguistiko euskaldun erdalduna da jaun eta jabe mugimendu horretako base sozialean. Espainola edo frantsesa dute beren bizitzako hizkuntza nagusia. Lau, abertzale erdaldunek bi aukera dauzkate. Beraientzat estatu independente bat eraikitzea, beraien nazio identitate politiko deseuskaldunduan bizitzeko, edo nazio euskaldunari Espainiak eta Frantziak eragin dioten etnozidio historikoa onartu eta erreparazio historiko gisa euskaldunentzat estatu bat eraikitzen laguntzea. Ikastolen mugimenduan bezala lagundu, baina zentralitatea euskalduntasunak bereganatuko luke, ez erdalduntasunak. Bost, txepetxen hitza dira. Denak baskoak direnez eta basko gehienak erdaldunak direnez, euskaldun izatea basko izateko modu minoritario eta baztergarri bat besterik ez da. Erdigunea, nazio euskalduna, periferiaren periferia bihurtzen da horrela. Euskera eta euskalduntasuna ez dira nazio identitatearen beste faktore bat. Bat, euskera ez da hizkuntza bat bakarrik,
euskara naziotasunaren gainerako elementu guztiak euskal bihurtzen dituen sozializazio baldintza da. Lurraldea euskal lurralde, historia euskal historia, kultura euskal kultura eta abar bihurtzen dituen euskal nazioaren matrizea da. Bi. Euskarak egiten gaitu libre Espainiatik eta Frantziatik. Euskarak askatzen gaitu espainoltasun eta frantzestasunetik. Eta lorpen hori bere izaera sozializatzaileari dario. Nazio eta estadogintzaren matrize komunikatibo hori. Hiru. Independentziaren aldeko borrokan euskara edo euskalduntasuna ezin da gainerako faktoreen pare jarri. Euskalduntasuna naziotasunari dagokion helburu espezifikoa delako gainerako faktore asko ez bezala. Eta esan bezala gainerako ezaugarri, praktika eta helburuen zentzu euskaldunaren eraikuntza bere esku dagoelako. Lau. Euskararen eta euskalduntasunen arazoak ezin dira itxaron. Euskararen eta euskalduntasunen arazoak ezin du itxaron. Estatugintza eta naziogintza prozesu batzuk dira eta prozesu horien sozializazio hizkuntza izan behar du euskarak. Bost, Txepetxen hitzak dira. Nazio euskaldunaren interesak jarri behar dira gainerako interes guztien gainetik. Zeren bestela, gure artean sakabanatu eta zatikatu egiten gaituzte gainerako helburu horiek. Euskal estatu batek ere ez dauka zentzurik ikuspegi soziolinguistikoren aldetik begiratuta. Jadanik arroztua dagoen nazio proiektu bat izango bailitzateke. Balizko euskal estatuaren kultura publikoa zein hizkuntzatan sozializatuko da? Bat, estatu oro kultura nazional publiko baten gainean eraikitzen da. Nazioaren matrizia berriz, kultura publiko hori xebera da. Kultura nazional horrek arilkatzen ditu sentimentu nazionalaren eduki eta balioak. Bi, kultura nazional publiko horren erreferentzia eta balio sistemak ezaguarritzen ditu herritarrek partekatzen dituzten sentimendu eta identitate kolektiboak. Kultura nazional publiko horrek egituratzen eta trinkotzen ditu estatu bateko herritarren atxikimendu leialtasunak. Hiru. Eta kultura nazional publiko horren funtzio eta ezaguarriak hizkuntzak sozializatzen ditu komunikazioaren bidez. Horren bestez, balizko euskal estatuaren kultura nazional publikoa zein hizkuntzak sozializatuko luke modu hegemonikoan gure nazio eta estatugintzan? Sei. Espainola edo frantsesa baldin bada euskal estatuaren kultura nazional publikoa sozializatzen duen hizkuntza hegemonikoa, euskal estatuaren kultura nazionala ezin da euskalduna izan. Euskal gizartea ezin da euskalduna izan. Zazpi. Naziogintzaren eta estatugintzaren hizkuntza hegemonikoa euskara ez baldin bada, euskaraz bizi nahi dugun euskaldunon herritar kategoria bigarren mailakoa izango da. Etnikoa eta diglosikoa izango da. Eta orduan baskoak izango dira euskaraz bizi nahi dugunon nazio eta hizkuntza eskubideak zapalduko dizkigutenak. Zortzi. Gaur egungo euskal kulturaren sortzailea kexu dira euskal kultura ezin dutelako bisualizatu. Ba, hori xebera gertatuko litzateke balizko euskal estatu baskoaren baitan ere. Kultura espainola eta frantsesa nagusi den euskotarren aberrian biziko gainateke, euskalduntasuna identitate etniko eta subordinatua bihurtuz. Aurkari nazionala ez daukagu kanpoan bakarrik. Bat, nazio okupatu eta kolonizatuetan gertatzen den desnazionalizazio eta asimilazioak ikaragarrizko ondorioak izaten ditu. Batez ere gurean bezala, espainolizazioaren eta frantsestearen prozesuak marra gorriak igaro baldin baditu. Bi, nazio minorizazioak hizkuntzaren eta kulturaren minorizazioa dakar besteak beste. Eta gurean, euskalduntasunaren oinarri sozial eta politikoak eraitsiz eta erauziz, hegoaldeko euskal herritar gehienak espainoltasunean eta iparraldekoa frantsestasunean eroso eta etxeko sentitzen ditu. Bihurtu ditu berra da. Hiru. Beraz, nazio zabaltzaileak nazio zabalduko kideak bere espaleko bihurtzen ditu azkenean. Zoaz orain bretoiari bretoi izan behar duela esatea, edo galiziar gehienei galiziar izan behar dutela esatea. Lau, nazio eta hizkuntza arazo hauek beste gizarte arazoek ez daukaten ezaugarri makur bat daukaten. Zure herriaren historia, lurraldea, hizkuntza eta kultura desegin eta bereak esarri dizkizun estatu espainol espansionistak,
berriro hasiko naiz. Zure herriaren historia, lurraldea, hizkuntza eta kultura desegin eta bereak esarri dizkizun Estatu Nazional espansionistak bere etxean hartu zaitu eta bere nazio identitatearen ezaguarritan sozializatu zaitu. Bost, horregatik Euskal Herriaren askatasunen aldeko borrokan etsai politikoa ez dago kanpoan bakarrik. Gure etxean bertan daukagu, geure baitan, geu bihurtu gaituzte Euskal Herriaren arerio, geu ari gara geure herriaz beste egiten. Eta bukatzeko, independentista gehienek baldakite. Independentista gehienek baldakite euskara dagoen egura minorizatuan egonda ia ezinezkoa dela berriro ere Euskal Herria euskaren herri izatea. Bi. Independentista gehienek baldakite euskara bezalako hizkuntza minorizatu bat eskolan de ereduan irakasita ezin dela normalizatu eta beraz euskaldunok ezin gerela herritar normalek izan geure identitate linguistiko eta kulturalean. Hiru. Independentista gehienek baldakite gutxieneko gaitasun komunikatiboa lortzeko de ereduko ikasleek hilabeteak eta hilabeteak bizi beharko lituzketela UEMako herri euskaldun batean murgilduta sozializatuz. Lau. Independentista gehienek baldakite euskara ez dela oraindik normalizazio bidean abiatu eregin Euskadi izeneko komunitate autonomoan D ereduko ikasleen gaitasun komunikatiboa bermatzen duen oinarrizko printzipio soziolinguistikoa bete ez delako? Hau da, eskola bidezko transmisio hori komunitate euskaldun batean hilabete batzuetan euskara sozializatzeko programa abian jarri ez delako? Salbuespena UEMako udalerritan bizi diren eskola umeak izango lirateke. Bost, independentista gehienek baldakite UEMako udalerri euskaldunetan bizi diren euskaldunen hizkuntza nazionala oroar ez dela euskera, espainola dela, kultura idatziari dagozkion funtzio komunikatibo gehienak espainolez mamitzen dituztela. Sei, eta bukatzeko. Independentista gehienek baldakite euskara minorizazioen minbizia jota dagoela eta baldintza soziolinguistiko horietan elebitasunaren, eleanistasunaren eta hizkuntza anistasunaren aldeko asmoak espainolismoaren eta frantseskuntzaren aldera lerratzen direla. Eskerrik asko lauoi, lehen galdera esan bezala galdera orokor bat zen, helburu batekin, eta da bakoitzak bere ikuspegia mahai gainean jartzea. Bueno, hain saiatuko geana da, jakinek interpelatzen gaituen galdera erdigunean jartzen. Eta da, aurkeztu dituzue bakoitzak zeuen ikuspegiak. Orain elkarrekin dialogatu behar duguna da, ikuspuntu bakoitza nola interpelatzen duen euskararekin zer galderak. Eta proposatzen dizuedana da alde neinean zeuek arilkatzea bigarren fase honen dinamika. Horren elkarri entzunda eta erdigunean euskararekin zer galdera hausnartu behar dugula jakinda ze iradokitzen duzuen. Bueno, igual ne basiko naiz. A ber, lehen da igual Julerentzako, ez da? Gaur ez oso aipatu zera, ez da, azkenengo artikuluetan eta jakineko zerean eta dakartzuna, ez da. Gaur goizan Josek ere esan dizu, baiespen hoiek egiteko ezespen hoiek egin behar izatearena, ez da. Euskerak ez gaitu euskaldun egiten, esentzialistak, zarete, esentzialistak, esentzia, ni mina egiten di gainatxo, hain arte, lo más rancio que he conocido deitzen digu esentzialista, ez da. Eta ja, etxekoak esentzialista deitzea... Nik ez, no? Bueno, zure artikuluan azaltzen da, ez da gize esentziarekin, esentzialista, zure azkeneko jakineko artikuluan, eta bestean, ez da? Horan, galdera da, gaur hemen egiten ari garen hau jardunaldi esentzialista da, edo naturala da. Bai, bai, hori da. Naturala da, ero esentzialismoa, segurente, Diario Navarrak bihar zehozer jartzen malin badu evento honi buruz, esango du esentzialistak elkartu garela katakraken, ez da? Ez dakit, orgia nazionalista bat egiten, behar da, zuri, esentzialista, migual min handiagoa ingo lehidake, ez dakit, ni horrek asko mindu nau
termino horietara ekartzea, ez da? Hau da, bukatzeko. Osea, mundua mundu denetik, zu pertsona batzuei ulertu egiten diezu hitz egiten dutenean, eta beste batzuei ez diezu ulertzen. Oran, hemen gaude, elkar, hizkuntza honetan ulertu aldugunak elkar. Non ikusten duzu zuko esentziarik? Bueno, azteko nik ez dut inoiz esan, esaten dutenek, hau da, zuk bezala, euskera egiten gaituela eskaldu, nik ez dut sekula hori inun, ez jakin inez inun, esan horiek esentzialista direla. Hori azteko. Bi, esentzialista ni deitzen dut, ulertzen danean, mai gainean jartzen ditugun kategoria guztiak, estatiko bezala. Eta orduan hor izan daiteke esentzialismoa agertu daitekeen puntua. Hau da, esatea euskaldun egiten gaituena euskera dela oso ondo dago, baina gogoratu behar da hori zuretzako dela. Hori da kontua, ez herri guztiarentzako. Eta orduan estrategia politiko bat egiterakoan kontuan izan behar deguna da badagola herri honetan jende asko euskaldun daukala bere burua edo euskaldun deitzen diona eta euskeraz ez dakiela. Orduan, niretzako garrantzitsuena ez da etimologia, euskaldun etimologia, baizik eta nola erabiltzen duen jendeak eta nola erabili nahi dugun gure helburuak lortzeko. Nire helburua euskal estatu feminista eta federala baldin bada, ez? Euskal, osea euskeraz, ez? Nun euskera hegemonikoa izango dan, ez hizkuntza bakarra, baina bai hegemonikoa. Orduan, kontuan nik esatetena da, hor argi ikusten dana da, euskalduntasuna ez dezula zuk definituko, ez nik. Herrian dagoen gatazka baten ondorioz, edozein kasutan, definituko dala. Eta orduan, horregatik esaten dala gatazkatsua, hau da, nortasuna gatazkatsua dela. Eta euskaldunari, euskaldunaren kontzeptua guretzako kontzeptu politiko bat baldin bada, eta ez kontzeptu kultural bat, eta ez da ere ez kontzeptu linguistiko bat, baizik eta kontzeptu politiko bat, eta niretzako hori da estrategia ona, orduan argi eduki behar dugu identitate guztiak bezala, beti borrokan egongo dala eta zingo dala, inoiz itxi zer dan euskaldun izatea, ez da ere estatua daukagunean. Orduan nik ez dut inolako ikuspuntorik defendatzen, esaten detena da ikuspuntu desberdinak daudela, eta hain zuzen ere zuk zuretzako euskalduna, euskera duna baldin bada, kontuan izan behar da, askorentzako ez dela horrela, beraz. Hori da nik seinalatzen detela, bai jakineko artikuluan, bai azken artikuluetan. Bai? Bueno, orduan, beste termino bat, ez dakit zeinek esan dugu izan. Zerak, Paulo, Izagirrek, ero beste termino bat topatu beharko dugula, gure burua autoizendatzeko, ez da? Garai batean, zona romanzadas eta zona paskongadas oso ondo ulertzen zen, ze esaten zen. Duela 50 urte oraindik ere euskaldunak etzirenak baskotzat ere zuten bere burua ikusten. Basko eta euskaldun, basko izateko euskaraz jakin egin behar zen. Kontzeptua zabaltzearen Julen, nik esan dizu kompletamente de acuerdo nagoela, baina egin dut berizketa bat. Niri euskararen alde daudenak, zuk beste eta gehiago eskertuko dut, badakidalako gure nazio linguistikoari euskaraz ez dakien zenba jentek zenba mesede egin dion eta jarraitzen duen egiten. Euskaraz jakitea oso ondo dago, eta euskaldun izan gure izatea beste bada. Orduan, nik esaten dudalako euskaldun izan gure izatea dala, izan dala eta aurrerantzean ere hortxe egongo dala gakoa, euskaldun izan gura izate horretan, ez naiz gutxiesten ari. Ez zure sendia, ez nire sendiaren erdia. Ez da gutxiego ere. Ez dut hori izan, esaten dutena da, konstiente izan behar dela, borroka hori dagoela. Nik ez dut zu inorekin sartzen ari dela, ez da euskera, euskalduna euskera egiten duela, defendatzen dutena, gendago esaten ari inorekin sartzen ari direla. Esaten ari naizela, da hori dela, iritzi bat, beste hainbat iritziren artean. Eta orduan, jakin behar dugu, guretzako estrategikoki zer konbeni zaigu. Hau da, jostunako bideoan agertzen baldin bada, jende pila esanez, hemen euskaldun guztia bildu gea. Eta oso polita da, eta ez dago hor esaten euskaldun euskeraz dakitenak, dago esaten euskal herritar, inork erabiltzen ez duena. Orduan, euskaldun erabiltzen badugu izan gaitezen pixkat ikusi, haber nola, ireki daiteken zentzuri. Ze jende hori euskaldun sentitzen baldin badugu bere muruan, ez eta euskeraz ez jakin, pues adelante, esan ahet, si kontua da, hemen bizidan jendea, hemen guasentitzea. Orduan, guazen egitea horrekin, zerbait aurrera, ez gaitezen sartu etimologian edo zentzuetan. Bakoitzaren zako gozat izango da euskaldun, hemen gaudenok eta alkar ulertzen ari garenak momentu honetan, ze termino jarriko zenioke horri? Euskaldun? Bale. Bai, baina horrek ez du bakarrik definitzen euskalduna, hori da esan nahetena. Baina horreken kompletamente dakordo nago, baina ukatzen baldin badi dazu, hemen biltzen ari garenak eta alkar ulertzen dugunak hizkuntza honetan ez dugula kategoria bat osatzen. Ni ez nago hori ukatzen, esaten nahi nizena, kategoria horrekin batera beste kategoria batzuk daudela. Ez nago ukatzen. Eta neuk ere oso osagarri ikusten ditut, baina ez ditudan aparekatzen
hiztun guztiak motivazio ezagutza eta erabilera terminoetan oso desberdinak izan gaitezke eta sobrante ez daukagu ezer. Baina kualitatiboki zer garen hemen gaudenak eta alde daudenak hori ikusteko gauza espaldi magara eta somatzen dut batzuk ez duzuela ikusi nahi, kontuz. Segundo bat pixkate mor. Tartetxo bat duzte bai azu. bai, bai. Nik ontan julekin hau, pixkat, operazio politikoaren defensan, eta bestela oso zaila izango litzateke azaltzea hirurogeigarren hamarkadatik ona gertatu dana. Hirurogeigarren hamarkadan, 66, 67, 68an, zenbat euskaldun zeuden Euskal Herrian? Eta zenbat euskaldun daude orain? Kalidade, eskaxa, erdipurdikoa, ona, txarrak, zenbat euskaldun zeuden portzentajetan eta zenbat euskaldun orain. Eta batez ere, inguru periferikoetan esango genuke. Iñaki antxe daukagu, Martínez de Luna, eta berak esplikatuko digu pixka bat, zeintzu dian datuak eta datuen bilakaera. Datuen bilakaera ezin da esplikatu ez balima dago atzian operazio politiko bat gainditzen duna euskal hiztunen komunitatea. Ezin da esplikatu. Eta hori da, neurri batean ezin da esplikatu mundu mailan esango nuke. Hemen, euskal hiztunen kopurua biderkatu duena, oso modu sinplean esan da, izan da marxismo-leninismoa. Zeu ez esatearen.